Txiribitonek kapela lapurtuko duzu orduan? Ba, txirriren kapela eraman beharko duzu, a fastidiarse!
egin hau? Ai, denon artean dituko diogu, bai? Ja ba, Pepillo! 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 Gaizki hasi gara, senyora. Hau geltoki garrantzitsua da. Donostiako kursala. Eta nik fundamentuzko ongietorria nahi dute, zalaparta, martxa! Ha! Ui, aizue, genio bizia dauka Pepillo txinparta honek, Hene, zehoz egin beharko dugu ez da? Agian beste abesti batekin probatu beharko dugu? Ia ba honekin. Hankasartze galanta. Musika hau txirri horteroak erabiltzen du. Nik zerbait freskoagoa behar dut. Baina, gaizki hasi gea, Ia ba, tipo nahi etzaio zer gustatzen? Zehoze okurritu behar zait? Agian beste musika mota bat. Iau! Hau deskalabroa, pieza honekin nirri kaskajoak desfilatzen du. Nik zerbait pertsonalagoa behar dut. Lagunok, hau desastrea, baina denbora agortzen ari zaigu. Ai, ez dugu asmatzen, beste zerbaitekin probatu beharko dugu. Agian... Ja bau! Porobon, ni enaiz txiribiton. A ber, edota juzko ganorazko ongi etorri dotore bat egiten didazu, Edo Felipe Bilbora eramango dut oraintxe bertan, Bilbora! Tipo honekin ez dago asmatzerik. Ia ba, zerbait okurritu behar zait, baina aukera guztia bukatu zaizkit. Zer egingo dugu, badakit. Seguru abesti honekin konten ateratzen dela. Begira. Eskerrik asko bihotzez, eskerrik asko Donostia. Ui, kaixo maitan, Kaixo, Pepillo, joan zaitez pikutara. Pikutara! Nio, genio bizia du seguro la señoritak, Eta gainera, patinetea hemen utzi du gaizki aparkatuta? Maitane, patinetea! Maitane, patinetea!
txiribiton. Txirri musu txuri belarri gorriari, adarra jotzeko ordua duk. Kaixo publiko maitea! Gaur, egundoko kontzertua eskaintzen etorri naiz, zuen Donostia eder honetara. Aizu eta, deskuidoz ikusi alditu zuen nire bilagunak. Zer? Hor daudela. Zuen baimenarekin... Rapatu. Hemen ez dago inorre? Aizue. Horri inorre etzegoen, Zehari zereten eri arpa jotzen, ala? Ez aidazuen, non daude mirrita txiribiton? Hemen ez, hor. Kakazarra! Bi arpazula hauek harrapatu behar ditut, kosta ala kosta, Zaudete. Aha! Ojo, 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 ojo. Ojojo, ojojo, ojojo. Kategorizko, txantxa, Alor jotze primerakoa, Zildon? Horitxe, txirri baboli horri, onerako lelo aurpegia geratu zaio. Onelako mozola aurpegia gelditu altzai? Horrelako txotxolo aurpegia, horixe. Balako itxura geldituko zaizue zapaburu bi hoia ikusiko duzuen artearena! Stop! Berriro eraso iten badiguk, purrustak hasiko baituk, Purrustaka! Lasai. Egon lasai, batzutan zirt egingo dut, eta beste batzutan zart.
Zirzar! Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soinutaz aldapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Mutua deia darka jendeari esaten, gorra ere tartean, guztiak entzuten. Ai, mutila, hori luklukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soinutaz aldapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojak pozikarri jasotzan, ta monarkikoak, Errepublika, gora! Ai, mutila, hori luklukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soinutaz aldapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Tem lamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o birimbau. Tem lamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o birimbau. Tem lamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o birimbau. Pegamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o birimbau. Birimbau conta a história que se lembra do passado, bem antes de ser Pastinha e Manuel dos Reis Machado. Pegamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o birimbau. Foi criado por Padre Antônio, que Francisco lhe chamou, mas foi como um rei zumbi que sua história começou. Pegamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o berimbau. Enfrentou muitas guerrilhas, muitas batalhas travou, pra libertar o quilombo do açoite do feitor. Pegamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o berimbau. Oi, grande rei lá em Palmares, povo negro liderou, mas foi com a traição que um deles o pagou. Pegamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares, avisou o berimbau. Birimbau não conta o fim, como foi a traição, fim perdido no passado, na história da escravidão. Pegamento na senzala, choro no canavial, traição lá em Palmares.
zen, Ondo pasatzen ari zareten? Horrela bai, ederki gu ere bai, eta beraz, jarraian, hori da, batzuk ondo pasatzen, beste batzuk lanean ari garen bitartean. Bai, horretarako zozketa egingo dugu, eta gogoratu, hemendikan bi izen aterako ditugula. Zuetatik bi aterako dira, beraz, adi, Bi izen, Adi. Isiltasuna mesedez, ia zein dugun lehenengoa. Hauxe bera! Sara Eugenia Vicente! Aupa! Jabazkar! Horrela, alai! Arratxaldeon, eskabitxite azkenian! Sara Eugenia, arratxaldeon! Lagunen nola ditzen zaituzte, Sara ala Eugenia? Sara, bezeik ez, eta zure gustatzen zaizu? Bai, galdera bat, 12 goxoketatik zenbat sartuko dituzu? Zenbat espero duzu sartzea? 13. 12 ezin dira, Pepillo. 12 guztio, horrela irabaziko zu, seguru! Txaloa beretzako momentuz! Oso ondo, irakur dezagun bigarren gizena. Hauxe da. Gorka Sánchez! Aupa, Gorka! Arratxaldeon, Gorka! Ara, jolasteko prest etorri zara, Realeko kamiseta eta guzti? Bai. Oso ondo, zein da zure Realeko jokalari gustokoena? Xabi Prieto. Xabi Prieto, oso ondo, eta zuk zenbat goxoki sartuko dituzula uste duzu? Ez dakit. Ez dakizu? 12 gutxien sartu beharko dituzu bizikletara mateko, Bale? Venga, oso ondo! Ederki Sara eta Gorka ezagutzen ditugu, eta gu jolas mundiala antolatzeko prestaketa batzuk egin, eta bere alaxe askar itzuliko gera. Gero arte lagunok, aio! Bale, agur! Mirririz zerbait larria gertatzen zaiola? Beste bat ematen duela mirrik? Gure kaskajo hori beti atentzioa deitzen, ba! Nik beti bezalakoa ikusten diat, Betiko ilekiskurrak, betiko sudurgorria, betiko zapata handiak, eta betiko kaiku aurpegia. Presto, pizzicato, zola mio! Ez du alatutik eulertzen, noski motel, beste hizkuntza bat erabiltzen ari delako. Txiriton, utzi neri. Ragazzo, tu parla italiano. Yes, monsieur! Ikusten, italieraz ari duk. Bambino, zintzineri. Bambino, nola esaten da italieraz, bailazoa nauk eta arronago. Pizza pepperoni! A fastidiarse, potolino. Mirri, aproba zaixeago, nola esaten da italiera txukunean, 3 errege datoz kale nagusitik. Tripa ardoz beteta, ezin egon zutik. Spaghetti carbonara! Y silencio, azurro! Oso divertitua, holen biztaniagoa.
italierak txukun eta garbian nola esaten da, Mirri. Zein zan Sanson? Sanson zan. Zergatik zan Sanson? Sanson zan. Sanson zelako. Tortellini, fettuccini, macarroni, tomatini. Hori, itzuli hori italienara. Eta orain zea askaldatu azterkatu dugu ezia merendatuko dik txiribiton gizajoak. Hori pepitxo hori galdetu, Berak jandik eta geratzen zen asken txorizo muturra. Sentitzen dira, txibiton? Horrela du? Txiribiton aski da! Sintxo portatzen maiz, Nerone gonbidatuko haut gaur, Veneziako ristorantera. Zergatik, ai buru txarra. Zergatik. Gaur 3 urteak direlako, 3 urte betetzea, potolo, soriona! Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Urte bat gehiago bete duzu gaur, belarritik tira opariak jasotori zure tarta. Egizu putz, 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 kandelak akabo. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Izan zoriontsu gurekin batera, ondo pasazazu maite zaitugu ta hemendik aurrera. Oraindik zuk, asko bete itzazu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, zone, semanu. Zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, onak, zuri zorionak, zorionak. Jolaz hasteko irrikitan gaude, baino gogoratu, gure jolaskideak ezagutzeko beraikin berriketan egon gea. Eta lehenengo partaideak hauxe kontatu dit. Bere klaseko 28ak hementxe daude, bea ikusten. Lagunek Sara deitzen omen diote, Donostiarra da, dantza klasikoa praktikatzen du, koloretako 5 arrain ditu etxean, baino Sara gogoratu hemen garrantzitsuena punteria erakustea dela. Beraz, lasai hartu, eta momentuz txaloak beretzako! Oso ondo, ona hemen aizue lehiaketako bigarren partaidea, Gorka Sánchez, Irungoa, 7 urte ditu. Ikastolako ikaslari gustokoena matematika aizue. Nagusi denean odontologoa izan nahi du, azken oporrak Madriden pasazituen eta bere anaia Oier agurtu nahi du. Eta zuen txalo zaparra da hau, beretza! Oso ondo, baina orain norbait gozatuta daukagu, eta gozokia jan nahi ditu, Pepillo? Bai, Felipe, atorazkar! Hementxe dator gure tren gozentia! Badator, Sara! Zure lekua hementxe daukazu. Hortikan ezin zera mugitu, bai gogoratu, bestela trampa izango litzake. 12 gozoki
erabaki dituzu? Ba, 1, 2 eta 3, hasi nahi duzunean! Iepa! Animo, Sara! 1, primeran! Ya ba? Ui! Animo, Sara, baino lasai! Ya ba? Ai! Primera naizea, saiatzen behintzat! Ai! Tira, amabiak ja dituzu sartuko, baina... Ya ba, bigarrena, ai! Ya ba, Sara, zer gertatzen ari da? Lasai, lasai! Oso ondo! Ya ba, hartu diozun martxa! Ya ba? Ai! Animo horrengoa, ya ba? Horrela, ondo apuntatzen! Hirugarrena, ya ba? Ai! Ja laugarrena sartu da! Oso ondo, patxara zaitzea, pentsatzen. 4, primeran, eta azken aukera. Ya ba? 5! Oso ondo! Zure txanda bukatu da, Sara, ederki egin duzu 5 guztira. Oso ondo! Eta orain, Gorkaren zure txanda. txanda. Zure lekua berriz hauxe hor, xestoaren atzean, ez mugitu. Eta nahi duzunean banan-banan, hasi nahi duzunean, ya ba! Ai, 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 ai! Animo, Gorka, ya ba! Ai! Bai, sartu da azkenean, oso ondo! 2, primeran! Ai! Ja, ikutu du baino. 3, oso ondo! Ai, bikain naizea, Gorka, 4, primeran! 5, bikain, ya ba! Ai! Ya ba! 6, ya ba! 7! Hori da trata egin gabe, Eta 8 guztira! Primera! Bukatu da gure jolasa! 8 guztira, Gorka! Aupa, Gorka! Oso ondo! Gure jolasa bukatu da! Fase finala! Punteria nahiko ona erakutsi dute, eta puntuaketa horrela geratu da. Sarak 5 sartu ditu eta Gorkak berriz 8, beraz gaurko garaia. Gorka dugu, zorionak! Aupa, Gorka! Primera! Sarari 5 horiek sartzeagatik, behintzat MP3 reproduktore bat emango diogu, zorionak eta txaloa beretzako, ondo eginduta! Oso ondo eta Gorka Sánchezek gure irabazle handia izateagatik, honako bizikleta ikaragarria beraman gutu opari, eta zuen txalo zaparra da! Eta guen jolastera guan, Zorionak, eta mote! botoa jatea, zehatik ez, gero arte laguna, gaio!
Hopelas, primizia, lehen aldia da, pakidermo batek bere burua ilustratzen duela. Tira, Txiribiton. Uztak egunkari sistrin hori, eta eskuak libre behar dituko horrein eta gurekin batera, Toto Pintotxo kantatzeko. Toto Pintotxo! Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske etorri zaio trenetako inspektorea. Kapritxo hau xulatu nahi duzu, hor Pintotxo artasiak. Toto Pintotxo ez da ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapel gorriaz, resfestarako, xabiltza Sanferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Labona horri, musuparen bat, demozioa diota. Toto Pintotxo ez da txatxua, bai dela arruz despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. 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 Iaufa!
Tontxo, fatxada gerran zeure txiribiton, Horixe, diskoteka ambulante ematen dik. Txiribiton! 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 Utzi niri, Babolio hauetani, estupendamente entenditzen gaitu. Ikusiko du. Ze, txiribiton, arazoren bat? Turuta galdu zait? Aiba. Horrela, ez diagu berriro sufritu beharko, ide sinfonia plasta horiek. Moki. Aizain txiribiton, eta orain, nola eskatuko dituko tartekoak? Eta Tolosako babarrunak nola eskatuko ditu? Eta Zaldibiako mondejuak? Eta Getariako bisigüerrea? Eta Lodosako Imirri, iztilo hau nolala konpondu berra diagu, Nolala? Tira. Txiribiton, isildu. Mesedez, barna. Txiribiton,
ideia mundiala izan dira. Begira, kanpora turutak eta gora maraka! Honekin entendituko ahai. Azkida! Nahikoa, Mirri. Gure adiskidea, Txiribiton, ez da basa jauna, gizakumea da. Bainekin, Eta gure adiskidea merezi du, hitz egiteko kultura minimo bat. Beraz, musika tresna txukun bat aurkitu behar diogu. Impiusiblea, solfeo eskolan beti pirola egiten dik. Hau, Txiribiton. Do. Bibolina. Komunikatzeko era, doktore, ¡Bravo, Txiribiton! ¡Bravísimo, Txiribiton! Aixo, por cierto, biolinarekin ari gareleta. Badakizue kontu bat? Zer? Nik behin, biolin horietako bat, estrafalarius horietako bat, probatu alizan nuen. Zer duzu kondetzea? No, bai. Mira, anima ninan kolkorik batean ditzak ezagin. Soño. Sugar. Bai? Ziur? Zer kontatu berri guk, Zer berdoin Txiribitonek, bere biolinarekin. Hala? Biolinere esagertu da? Igual da, Txiribiton, atorro. Beste zerbait bilatu behar dugu, lasai, Txiribiton, lasai. Txiribiton, honekin hizkuntza guztiak dominatuko dituk, Esperanto! Mirri, hori ez duk esperantoa eta ez zerra. Izatekotan, esperpentoa duk hori. Begira, berriro ere, kultura apostuarekin jarraitu behar dugu. Sasofoia, Txiribiton! Hau bai musika tresna txukuna! Ez. Putz eginaz! Fenomeno, Txiribiton! Txiribiton, kampeon! Aize. Etorri. Gauza bat esan behar dizuet. Badakizue sasofoia dela eta behin Bill Clinton ezagutu duelanik? Clinton! Behin, gainik pasen da zen. Egitan. Ja, zera kustu duen. Atzak, sasofoia. Hora!
Txibiton, mesedez, Jartzak neurrian nire burua, zorrela jarri, Neu konponduko diet, nire komunikazio arazo hau, Hori bai, gero, 110 komisioa ordainduta, Eta zer egin berdek? Voila! Mutuentzako itzultzaile antologikoa, Oso reza, Txiribiton, maratila eragin, alde batera, eta mundu guztiak idekin batera, bai esango dik, beste aldera eragin kirtena, eta mundu guztiak idekin batera. Esango dik, Ja, protu pixka bat ikasteko, Zuege lagundu, Bai! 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 Denok ez! Bai! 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 Nahikoa. Orain, itaunketa, Ja. erabilpena ondo menderatzeko. Txibiton, egia da kaltzontzilloak erabiltzen dituala XXL tamainakoak. Orduan, XXXXL tamainakoak. Orduan, XXXL izango dira noski. Eta galdera borobila usainduna egia da txorizo muturra jan ondoren izugarrizko korroskada botatzen duela. Aizak Este Txiribiton, polita, zoragarria duk, egundoko exhibizioa egin duk. Utziko dira zuen niri proba bat egiten. Ja. Ja, Gau nervioak. Bat! Bi! Da hiru! Babonio! Hori ere ondatu! Txiribiton, lasai. Ez aiz komunikatu gabe geratuko, Azken rekursoa basaukeak. Azken batean, ik babukeriak besterik ez duk esaten, horrekin konformatu eta listo. Ez? Ai! Txiribiton, mesedez?
cuando se alegran cielito lindo los corazones. Konten abaitzen zaizu, Bai, mexikanadak ikaragarri gustoko ditut. La cucaracha, ya no puede caminar, porque le falta, porque no tiene las dos patitas de atrás. Arraioa, baino, Pepillo, mariatxian errepertorio osoa errepasatu behar diguzu. Bai, Guadalajara. Kitxo, eta orain, ia Felipe askar etortzen den eta xomorro hau urruti eramaten duen. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. La Congo, María Congo, shibiribiri Congo. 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 Rikirikita kachola, lagunak dira Baionan. Gu ere joaten bagara, izango gara dizkidionak. La Congo, María Congo, shibiribiri Congo. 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 Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.